Lehenengo aldiz parte hartuko dugu azoka honetan, nagusi azokan, eta lehenengo aldiz ere 3 elkarte parte hartuko dute azoka honetan, baita lan egingo dute elkarrekin. Eta hori da nolabait hito bat, ezta? Ze udaletxetik beti bilatzen dugu pertsona nagusiekin lan egin nahi dugu, eta beraien parte hartzea nahi dugu. Lan egiten dugu haiekin, ez haientzat, eta hori oso importantea da, ze hori talde hori, pertsona nagusien taldea getxon oso importantea da, 23.000 inguru, eta haiek egiten eta antolatzen dituzte haien ekintzak, txangoak edo zein gauza. Eta adibide bat da, azoka hau, ezta? Azoka honetan parte hartuko dute, guk laguntzen ditugu.